eta iso berria zale iritsi gara gote borgera, eta duela 75 urte Jose Antonio Agirre lehendakariak egindako iesaldian bezala hartu dugu Rio de Janeirora doan itsasontzia. Bagoa zela! Ni txoratzen nago, nire berriako lagunak ez dakit ordea hain gustura dauden. Olimpiar jokoetan bideoak egiteko kontratatu eta eduki olimpikorik ez dut bat ere sortu orain. Dut, oraindik lehenago ordaindu beharreko txarteldun telefonoa duen Europako morroi bakarra naizela. Eta roamingi gabe, internetik ez dago, internetik gabe olimpiar jokoak jarraitzeko modurik ere ez. Guztiz isolatuta nago azkenaldian. Interneta baino, nahiago izan dut nire azken xosekin kabina erosoa ordaindu. Riora bide luzea geratzen da oraindik, eta alde derrean egingo dut koltsoi bigun batean etzan da. Egunkarian azerrate gauden ez jakiteak ez naula zaitzen, eta are gehiago kezkatu naiz atzetik dudan sikarioa dagoeneko itsasontzian dela esan didatenean. Argi bili beharko dut beraz. Aio berria zale!